Bueno, gogortasuna Nafarroan gutxi gaizki eta berandu erraten dugu, badelako Europako zuzentarau bat, 57 porrango luke, ezakizkitata guztiak, erraten duena postu bat internitate egoeran ezin eramaten du 3 urte baino gehiago, eta guk ezagutzen dugun sistema horrelakoa da, ezakigu zenbat urte daramazkigun fraudean. Hortik epai batzuk etorri ziren, eta orduan, tribunalaren bitartez, behartu dute Espainiar Estatua internitate tasa jaistera, eta ez zen egiten ari, eta orduan kontestu horretan iritsi da prozesu hau. Araudi horren interpretazioa, Europako zuzentarauak erraten duena da, langile bat postu berean egon baldin bada, denbora bat baino gehiago, langile hori estabilizatu behar dela. Baina, Espainiako Ministerioak egin duen interpretazioa izan da, lanpostuak estabilizatu behar direla eta ez langileak. Eta Nafar gobernuak egin du oraindik interpretazioa ankerragoa, zeren plaza estrukturalen trampa sartu digu. Gero hitz egingo dugu horrenik. Orduan, horrela iritsi gara hona, hemen hezkuntza departamentuak egin duena izan da, trampa horren bitartez oso plaza gutxi atera, eta hau materializatuko da 2 modutara, merezimendu lehiaketa baten bitartez eta oposizio lehiaketa. Bestaldeko. Bale. Ja, baina. Baina, egin saiatu. Eskuaren ondoak, klaudezen. Marratxo txiki horri. Ja, Ondokoari. baina desagertuko zara. Hori, jazta. Ez ni ez desagertuko. Bale, hezkuntza departamentuak egin duen legedi guzti horren interpretazioa izan da. Hartu beharrean, X denbora zeramazketen pertsona guztiak, arau bideo horien atal ezberdinen arabera, plaza batzuk, hau da, 2006 aurretik jornada osoan beteak izan direnak atera ziren merito lehiaketara, hortik hona atera direnak atera ziren oposizio lehiaketara, eta horrelako propis bat egin dute. Zehaztasunak ikusten ari ditugu, ez du merezia zautzea. Zer gertatzen da? Behar diren plaza guztiak hartu beharrean asmatu dutela strukturalitatearen movida hori. Aterako dira lanpostu gehienak merezimendu lehiaketara, zenbaki horiek pizka bat aldatu dira, orduan behar bada ez du merezi esplikatzea, eta gutxi batzuk aterako dira oposizio lehiaketara. Eta gainera Nafarroan 4 prozesu bilakatu dira, 2 beharrean pai legea indarrean sartu delako. Guztira 727 ustuz baten bat gehiago badela. Kalkulo bat egin genuen guk joan den urtean, eta iraian zehar ikasturtea aurrera eramateko kidego guztietan egin ziren 4.500 kontratazio. Funtzionarietaz aparte. COVID neurriak kenduta 4.000 eta piko izan dira aurten. 4.000 eta piko ikasturte bat goitzerako, estabilizatzen dituzte 780 piko orduan. Internitate 108 horretara ez gara iritsiko. Iritsiko gara, posagian 142 edo 143. Hauek pasatu zer dira batera ikusten taulakor. Eta badaude beste lehio baten. Hemen daude... Taula hauetan, ez dakit dosiera ikusi duzuen, hemen baditugu tabletan ze espezialitate ateratzen diren hemendik eta 2024. Ez dutera, baina, prozesu hau da prozesu berezi bat, orain hasi dena eta 2024ko abenduko 31-arako egon behar da bukatuta. Orduan, hemen legedi honen barruan dago guztia, gertatuko da epe horien barruan. Eta hor, banatuko diren plazak dira hemen agertzen direnak, eta ez gehiago. Zeren ja, deialdiak egin daude, eta hauek ezin dira mugitu. Azaltzen ari garen bezala, baditugu merezimendu lehiaketa, oposizio lehiaketa, merezimendu lehiaketa bai, eta oposizio lehiaketa bai.
Merezimendu lehiaketa izango da 2023an zehar, ez dakite noiz ebatziko den, zaila delako aurre ikustea, ze dokumentazio volumena egongo den eta noiz bukatuko den, eta oposizioa izango da seguro 2024an, eta izen ematea dena da orain. Eta dokumentazio guztia entregatu behar da orain. Orduan ikasketaren bat, kap edo dena delakoa bukatu gabe baldin baduzue, ez zarete iritsi. Pero abenduak 21erako egon behar da dena bukatu. Jarretzen dugu ja posizioa. Vale, plazen eskaintza murrizketaren gakoak. Zergatik eskaintzen dira hain plaza gutxi, oso gutxi dira. Bueno, txostena ikusi baduzu edo entzun baduzu bizpa bat ez dira sentitzea da barbaridade bat prozesua borrela egitea, batez ere, pai lege alde batetik, eta beste alde batetik oposizioa ateratzen diren plaza kopurua oso txikia da, jende gutxi bekortuko du plaza, baina gainera gaur-gaurkoz zerrendak eta oposizioa lotuta daude, orduan behartzen du izugarrizko mobilizazioa oso plaza gutxi lortzeko. Horretan borrokan ari gara, desbinkulatzeko behintzat prozesu honetarako, ezakit lortuko dugun ala ez. Zergatik dira, plaza gutxi, baldin badira 4.000 beharrak, zergatik 700-etatik. Nafar gobernuak plaza hauek ateratzerakoan, asmatu duelako estrukturalitatearen kontzeptua. Eta hor adibidez, hartu dituz azkeneko 5 urteak. 5 urteetan plaza horietako batek lanaldi murriztua eduki baldin badu, ez da atera. Adibidez, 5 urteetan zehar musikako irakasle bat, idazkari izan baldin bada eskolan, plaza esa jornada osoan bete. Orduan ez da ateratzen. 58 urte, baina gehiago plazak ere ez dira osoa konsideratzen. Murrizketa zerbaitangatik, zaintzagatik edo ekiz. Horiek ez dira estrukturalak, irizpide hauen arabera, beraz ez dira ateratzen. Edo zein arrazoiengatik baldin badago zerbitzu gizun bat, excedentzia bat, pertsona hori ez bada egon lanean ikasturte osoan, ez bada gaixo zegoela. Jornada osoan, 5 urtez ez da plaza estrukturala konsideratzen. Orduan, prensan agertzen direnean, narratzen dute, vamos a bajar la estructuralidad al 8%. Vale, La interinidad. pero no es la interinidad. Bai. La interinitatea ez da jaisten. Estruktural kontzeptu hau, bai. Vale. Bueno, hemen jarri ditugu irudi batzuk ikusteko kontratazioak zenbat diren, iraila hasiera, baina pasatu. Urrongo batzuk pasatzen dira. Vale. Erkidegoen arteko ezberdintasunak. Berez, hau ministerioaren agindu bat da, erkidego guztiak atera behar dute hau, eta denak funtzio publikora sartzeko legea denentzako berdina da. 276 errege dekretu, baina ere modifikatu da. Bakoitzak bere interpretazioa egin duen, desberdintasunak dira oso handia. Adibidez hor dago jarrita. Kataluniako adibidea, Katalunia mobilizatu delako pila bat, eta atera zituzten, proportzioan askoz plaza gehiago. Total horrein murriztu dira hori. Bai, Katalunian 27.000 izan behar ziren hezkuntzan, eta azkenean 12.000 alere proportzionalki da askoz. Askoz ere gehiago. Eta EAN ere askoz ere gehiago dira proportzionalki hemen baino. Rekurso batzuk daude, oposaketen dekretuari, adibidez, rekurritu dugu pairi dagozkion plazak. Bai, hemen daude sindikatuek egindakoak, abokatu taldek edo abokatu bulegoek, partikularrek, tokiko administrazioak, hor dituzue guztiak. Eta kasu honetan, Steilasek errekurritu du, elegitea jarri dio dekretuari, lege bati sindikatu batek ezin dio legitea edo errekursoa jarri, eta gurea da batez ere, gero azalduko dugu, kidegoekin sortzen den arazoaren batik, ez? Baina berezen pairen legeari elegitea jartzea. Orduan hori gorenean, Nafarroako auzitegi gorenean jarri dugu, eta helburua da konstituzionalera iristea. Baina errege dekretua ere errekurritua dago. Osea, ministerioak egindako dekretua errekurritua dago. Eta hori aktore pila batek. Nafarroako dekretua guk errekurritu dugu, ATTPN, hau da interinoen plataformak, eta Kanariasetako sindikatu batek. Ezagutzen ez ben. Bueno, eta sartuko gara ja prozesuetan. Alde batetik dago merezimendu lehiaketa, eta beste alde batetik oposizio lehiaketa.
eta bakoitza zatitzen da bitan, pairekin edo pai gabe. Vale, merezimenduetarako, bueno, ja, ez da zutik gorra, hori aztu zait kentzea. Merezimenduetan parte hartzeko, hartu dezakegu, badira, 14 autonomia erkidego akordio bat egin dutenak, orduan, espezialitate berrikuntza bat, edo zein akordioaren barruko edo zein erkidegotara parte hartzeko instantzia bakarra egin behar du. Hortik kanpo gelditu dira Canarias, EAE, Galizia eta Katalunia. Gainontzekoetarako nik bigarren hezkuntzako matematika gazteleraz bota nahi badut instantzia, instantzia bakarrarekin edo zein erkidego guztietara bota dezaket. Egin behar da, instantzia bat, espezialitate eta hizkuntza bakoitzeko. Eta ordaindu behar da, tasa bat, espezialitate eta hizkuntza bakoitzeko. Egin behar da, instantzia nire lehentasuna izango den erkidego horretan. Adibidez, ni matematika gazteleraz egin nahi badut, nire lehenengo aukera baldin bada Nafarroa, bete beharko dut instantzia Nafarroako aplikazioan. Nire lehenengo aukera baldin bada Errioxa, bete beharko dut Errioxako aplikazioan eta Errioxako tasekin eta dokumentazioa Errioxan entregatu. Nahi badut aparte egin biologia, nahi beharko dut beste instantzia bat. Eta lehenengo aukera dudan horretan, instantzia bete. Bai, eta importantea da, erkidegoen arteko, tasak ezberdinak dira, batean da 19, Nafarroan 41, eta batek pensa dezake dena elektronikoa denez, Errioxatik edo ez dakit nondik eginen dudan. Baina, Errioxatik egin ezkero, lehen aukera da, ja, Errioxa. Bale? Bai, gerta daiteke nire lehen aukera gauza guztietan dela Nafarroa, baina justu espezialitate bat ez ateratzen Nafarroan eta hemen berretu izena beste batean. Horrela da. Bale, baremoa. Merezimendu lehiaketaren baremoa 15 puntu ditu osotara eta gehiengoa da lan esperientzia. 7 puntu darte, 15-etik. Eta gehienez 10 urteko esperientzia hartuko da puntuan. Hau deialdian baduzue, eta hemen ere bai norbait begiratzen ari bada hemen, falta da 2.5 puntua atzerriko hizkuntzak ez zetozen. Orduan, hau irakurri dezakezu eta begiratu, lan esperientziari dagokionez. Kidego bereko espezialitate berean, 0,7 balio du. Kidego bereko beste espezialitate, matematikako adibidea jartzera. Niretzako matematika, 0,7. Biologian egin baldin badut lan, horrek kontatzen 0,55. Beste kidego batean egin badut lan, adibidez lanbide egitetan, horrek 0,25. Eta beste ikastetxe batzuetan egin baldin badut lan, hau honek egiten dio referentzia batez ere pribatuei gutxi, oso gutxi, 0,1. Bai, hemen ezberdintasunik handiena da, lehen bakarrik kontuan hartzen zen kidegoak, bai? Adibidez, matematika, biologia eta fisika kimika, ez? Bigarren hezkuntzako kidegokoak ziren guztiak, edo aurretan lehen hezkuntza ez ari ateratzen, bai irekin ez bada, baina lehen kidegoa zen importantena, orain da batez ere espezialitatea, bale? Hori da oposizio edo, deialdi honetako berezitasuna. Bai, eta, baremoaren beste historiak dira ikasketak, beste titulazioak, hizkuntzak eta abar. Hori normalean bezala. Ez dakit horretan sartu nahi duzuen, bestela bukaeran desgramatu dezakegu pixka bat gehiago. Gauza bakoitza. Bale, merezimendu lehiaketetatik ez dira zerrendak aterako. Hau izango da. Aurkezten dira merezimenduak plaza lortzen duena, plaza lortzen du, eta besteak gastatu du diru pilo bat, baina ez du plazarik lortuko. Ez du praktikaldirik, izango da zuzenean. Eta hemen ezberdintasuna dago, ez merituetan, baizik eta geroko prozeduran, kidego arruntetako plazetan eta pai plazetan. Konbokatoriak dira identikoak. Zeren departamentuaren asmoa da, pai lanpostu horiek gero estatuko funtzionari arrunt bihurtzea. Horregatik prozedurak dira denak berdinak. Aldatzen den bakarra da, hori eusten duen legedia eta gero izango ditugun lan baldintza. Baina prozedura izango da berdinak. Aldatzen da, pai merituetan behar dela C bata rekisito bezala. Ingleseko titulua C bat baldin bada, gero hortaz mintzatuko gara, ez da merezimendu bat, da betekizun bat, rekisito bat. Hori da.
Hau, bueno, badezpada, Nafarroko Hezkuntza Departamentua saiatu zen 276, osea, posaketa normalak regulatzen dituen araudian hori txertatzen, baina ministeriotik arrantzuten ez. Eta orduan asmatu zuen pailegea dela lege propio bat, orain arratzen dugu merezimendua normal, merezimendua pai, prozedura berdina da, baina gero azpitik dagoena oso desberdina da eta nahiko ankerra da. Orduan, hori azaltzeko. Bideo honetatik, merezimendu lehiaketa arruntetik plaza lortzen duena, izango da, posaketa arrunta batean plaza lortzea bezala, baina praktikaldi gabe, más o menos. Ez? Eta gero, jendeak esaten du, eta gero zer hori komentatzen zen hasieran ematen zuen, persona horiek lanpostu jakin bat izanen zutela ja, eta ez dute izanen. Persona horiek funtzionarizatuko dira, eta gero pasatuko dira leku aldatze lehiaketara, gaineko funtzionarioekin batera. Vale? Oposaketetan plaza bat ateratzea bezala. Zer gertatzen da pai lanpostuekin? Pai lanpostuak ez dira kidegoak, dira lanpostu individualak Nafar Gobernuko plantilla orokorreko langileak. Horregatik, dokumentazioan fijatzen bazarela jartzen du, puesto análogo al cuerpo que correspondería eta gauza horiek zeren ez da kidego bat, badira lanpostu individualak. Orduan, hemendik plaza aterata, ez dago praktikaldiri, baina pasatuko lirateke persona horiek izatera Nafar Gobernuko plantillako langileak. Orduan, leku aldatze lehiaketa arruntean ezin da parte hartu, hori oraindik dago erabaki gabe eta ebatzi gabe. Igual esplikatzeko pixka bat kidegoarena, irakasle, funtzionarioak diren irakasleak dira estatuko kidegokoak, bai? Horregatik posible da, adibidez, leku aldatze lehiaketa egiten denean, estatu mailakoa denean, beste erkidego batera mugitzea, bale? Paiko horiek ez dute aukera hori izanen. Berez estatu, irakasle funtzionarioak dira nolabait izaera bikoitza dute, alde batetik dira estatuko funtzionarioak eta baita ere funtzionario autonomikoak. Hauek paikoak izanen lirateke bakarrik autonomikoak. Bale, igual hau baino lehen sartzen gara, egon zarete aplikazioan, poseatzen, igual sartzen gara. Bale, sartuko gara hemen, hau ikusteko, ez dakit jendea galderak dituen. Gero begiratu. Bale, gero begiratzen dituzu, bale? Horren erabiliko dut aplikazioa. A ber. Ja prestutzi dut, baina da irakasleen kidegoko merezimendu berezien lehiaketa. Pai gabe, estatuko funtzionario bihurtzeko. Orduan, parte hartzeko eskaeraren aurkezpena, tramitatu. Bale, hemen sartuko naiz nire klabearekin. Vale, manifiesto que posee las capacidades físicas y psíquicas, hau normalean dokumentu bat entregatu behar da, hemen egiten duzu, zin egiten duzu, eta gero edozin momentutan hezkuntzak eskatu dezake. Eta hemen bagoaz espezialitatetara. Jartzen du espezialidades, baina instantzia bakoitzeko egin behar da espezialitate bakarra. Orduan, hemen aukeratzen dut bat, adibidez hau, del lenguaje castellano. Lehenengoa, nahi eta nahi ez jarri behar dut Nafarroan aukeratzen dudala. Jarriko dut, Asturiasen beste bat. Ja hemen gaudela ikusten duzuen Nafarroan bakarrik txanda librea dagoela, ez? Beste erkidego gehienetan dago librea eta baita ere erreserba ezgaitasuna dutenen dako erreserba. Bale. Bai, aukeratzen dituzu nahi dituzunak. Hemen uzten du ordena aldatzen eta uzten du jartzen lehenengo Asturias. Estantzia honek ez du balio. Ez bada lehenengo Nafarroa, bale? Orduan horrekin kontuz. Bale, eta hemen aukeratzen dituz nahi ditudan erkidegoak. Espezialitate eta hizkuntza bakarrean. Galdetu duenaren gatik ez da derrigorrezkoa betetzea, Nafarroa bakarrik hautatu nahi baina. Claro. Besteen horrenkerak zerbait aldatzen du? Ez. Bigarrena bat edo beste bat. Importantea da zuk aukeratzea. Hemen agertzen dira orden alfabetikoan. Bai, Andaluzia azten delako. Andaluzia, Asturias, horrela ordenatuta daude baina. Gero zuk egin behar duzu zure urrenkera. Nahi balin baduzu aukeratu. Urrenkerak garantzia dauka. Claro. Bai, claro. Bai. Hori da. Zu markatzen ari zara zure lehentasunak.
Eta gainera lehenengo izan behar da dokumentazioa entregatzen duzun erkidego hori. Vale. Claro, ingeles euskera badago areto. Ze bakarri dago euskera. Eta guaren euskera, gaztelerako beste dagoetarako. Claro, es que ingelera gazteleraz Nafarroan ez dago. Orduan, nahi baldin baduzu konkursatu beste erkidego batzuetara, aukeratu behar duzu beste erkidego bateko aplikazioa. Zure favorikoa. Horretan lehenengo aukera zer? Nafarroa ezingo duzu jarri, ez direlako pasarik eskutzen. Pues Aragoin edo Errioxan ateratzen bali bada hori, pues lehenbizikoa, hangoa, pues Aragoitik egiten bali baduzu, pues lehenbizikoa Aragoi, ja, hori por defecto aterako da. Hati guztiok hori egiterekin, zeleko azbien ditugu eta Errioxa, edo beste lukandari baten klabe ez dago. Horreko, beste lukandari batean parte hartzeko aldetarete. Ja, Begiratu zer den eskatu dutena, erdiprest. Etearen barro. Vale. Hemen ematen aldiogu baimena hemen hezkuntza departamentuari gure deneia erabiltzeko, bestela sartu behar da deneia. A ber, eta beste kontu bat baita ere, osea, adibidez, Nafarroatik egin bali baduzu, eta beste espezialitate batean, Nafarroan deitzen ez den espezialitate eta hizkuntza batean egin nahi bali baduzu, Aragoitik edo beste toki batetik, hor eskaria egin behar duzu eta sakordaindu eta baita ere dokumentazio guztia aurkeztu, bai? Lehen esan du Edurnek, naiz eta 4 deialditan parte hartu, behin sartzen bali bada dokumentazioa horietako batean aski dela denentzat, baina beste erkidego batetik parte hartzen bali badugu, orduan dokumentazioa berriz aurkeztu behar, bale? Bai. Bai, eski hori ez dugu garran horrein. Etxetik erraten dute ez direla entzuten galdera, orduan errepikatu behar ditugu, bale? Egiten direnean. Dokumentazioa entregatzeko. Bueno, Nafarroan 4 deialdi daude, bat baino gehiagotan parte hartzen badut, edo deialdi beraren instantzia bat baino gehiago sartzen badut, dokumentazioa sartu behar da bakarrik behin. Eta departamentuan egingo dute hori mugitzearen lana. Adibidez, merezimendu lehiaketan dela orain gauden honetan, nik 3 instantzia egin behar baditut, nahi dudalako espezialitate bat euskeraz, berdina gazteleraz eta beste espezialitate bat, behin entregatzarekin nahikoa da. Pues adibidez egiten duzun lehen. Bai, hemen badago ohar bat jartzen du. Titititi. Lehen irakurri dut. Recuerda que todos los documentos presentados previamente en las solicitudes de las convocatorias de estabilización de personal docente, eta hauek dira 4 convocatoriak, serán tenidos en cuenta para la solicitud actual. Osea, aurkeztu bat dituzu, egiten duzun eskaera bakoitzan kontuan hartuko dituzte. Denak. Bai. Claro. Vale. Egin dute hori, hainbeste beren nodeian edo beren servidorian hainbesteko espazioaz betetzeko. Eta teorian gauzak errazteko. Baina, bueno, zure esku dago baita ere guztietan dokumentazio guztia sartzea. Baina, bueno, nik uste dut beteko dute. Vale. Euskaraz eta paian eskaera bakarra. Euskaraz eta paian, aldera. Bai, badu bideialdi pai, ez, eta bideialdi normal. Euskarazkoa izango da normala, eta bestean. A ber, agertzen baino, pai balin bada, arrunta balin bada, da, inglesik gabe, egin behar da eskari bat. Eta gero, inglesarekin agertzen balin bada, egin behar da beste eskari bat, eta ordaindu behar da. Vale? Begira, egin behar da, nahi duzun espezialitate bakoitzerako eskari bat. Ematen duten abantaila bakarra da merezimendu lehiaketa beste erkidegoetara mugitzeko. Osea, bakarrik Nafarroan hartu behar baduzue, parte egin behar duzue, gauza bakoitzarentzako eskari bat. Nahi baduzu espezialitatearen batean, posakaso bota beste erkidego batera, hori da errezten dutena, instantzia berean. Baina beste guztia, eskari bako, espezialitate eta hizkuntza bakoitzerako bat. Baina, barkatu, eske galderanik egin dut. Baina, adibidez, nire espezialitatean badago merezimendu lehiak eta oposak eta paian, bi daude, bat eta bat, eta gero euskaraz bakarri daude merezimendu lehiaketan. Orduan, egin barko nuke eskaera bat pai
bi ez, merezimenduta oposaketa, eta beste eskaera bat euskaraz. Bai, Orduan bi egin behar ditut ezin da dena baten egin. Hiru egin beharko dituzu. Ez, baina bestea euskara, paian Pain dago, esan duzu, merezimendu lehiaketa eta oposaketa. Eta oposizioa. Orduan, horiek dira bi, bale? Eta gero, euskarazkoan dago bakarrik merezimendu lehiaketa. Hori da. Orduan, 3, 2 eta 3. Osea, pain 2, merezimendu lehiaketa oposizioa. Bai. Eta gero, euskarazkoan merezimendu lehiaketa. Orduan, 3 aldiz ordaindu behar duzu, 3 aldiz eskaria egin behar duzu, eta sistemak bakar bat, dokumentazioa bakar batean, adibidez euskarazko horretan edo paiko batean, dokumentazio guztia sartzen bali baduzu, horrekin aski duzu. Bale, berez dokumentazioa batean, baina 3 aldiz ordaindu behar duke. 3 aldiz ordaindu eta 3 aldiz eskaria egin. Claro, ordaintzeko eskaria egin behar duzu. Bale, eskerrik asko. Bueno, jartzen dute abantaila bezala, beste erkidegoetara instantzia beran, eta dokumentazioa ez dela ratu guztia entregatu behar, baina, bueno, pues, bai, bale abantailak dira, de aquella manera. Erkidego ezberdinak markatzen badituzu instantzia berdinean, prezio mantentzea berrogeita bateko... Bai, erkidego desberdinak, repikatzu galdera entzuteko, erkidego desberdinak jartzen badituzu instantzia beran, tasa bakarra, ordaindu behar da. Eta ez duzu beste erkidegoetan instantzia egin behar. Hori da akordioak ekarri digun abantaila. A ber, eta imaginatu dela, zer dakinik, bueno, ez dakit ateratzen. Fisika-kimika euskaraz, bai? Bueno, markatzen duzu fisika-kimika euskaraz, karo, Andaluzian ja, lehenbiziko horretan, fisika-kimika euskaraz ez da existitzen, baina agertuko da posibilitate hori, gertzen. Ez dut ez dela agertzen. Ez? Ez, espezialitatea aukeratzen duzunean, agertzen zaizu bakarrik non dagoen. Hori ere, horrek erresten ditu gauzak. Bueno, eta gainera, balearretan parte hartu izan ezkero, hor katalan izanen da. Bai, begira hori begira. Katalaneko titulua izan beharko duzu, beste nagia ez dute martuko. Ez, aukeren lenguaje euskeraz bakarrik agertzen da Nafarroa. Osea, hori bai, egin dute kriba, eta aukeratzen duzun... Bai. Vale. Eman diet baimena nire DNI-a ikuste hori erabiltzeko, eta horren sartu behar dira dokumentuak. Eta sartuko du dokumentu aleatorio bat. Manbertza demora guztia juntar, zeren ez badiot ematen, ez dut dokumenturik sartu, bidali dut instantzia ez gabe. Eta badago faio bat, nahi nuen hezkuntzara deitu, baina ez dit astirik eman. Karo, nik instantzia honetan ja sartzen dut dokumentazio guztia, procedo al pago de tasas, edo badaude supuesto batzuk non ez den tasarik ordaindu behar. Siguiente. Orain bai, lan ez ditutzi. Vale, ya está, titulazioari sartu gabe ere uzten. Vale, ordaindu behar da pasarela honetan, eta ordaindu dugunan egin dugu inskripzioa. Audición en lenguaje euskeraz, pues beste instantzia bat. Beste 41 bat, inpi. Ez ordaintzeko zerak dira... Ezagritasuna izatea, 1,33koa baino handiagoa izatea, eta onartua izatea, bera izatea, tribunal batena, edo bestenaz, hilabete bat ematea edo gehiago langabezian, baina hori ere, sepeko paperarik. Bai. Sartuko naiz berriro, zeren bada galdera bat eta onde... Osa, ere ziren elkarri laguntzen. Ui? Bai, bazamara ez dut. Ai, bale. Vale. Vale. Merezimenduak. Porque saltatu dut eta ez. Tituloa, expedientea, certificado de superación de fases de la oposición. Nafarroan gainditu baldin baduzu oposizio bat, egingo dute ofizioz. Gainditu baldin baduzu beste erkidego batean oposizio bat, hemen txertatu behar da. Hauek dira baremoaren 5 puntu osotara, eta gehienez dira 2 oposizio gainditu. Osea, hau da, azkenean baremoa 7 puntu dira lan esperientzia, eta 5 puntu izan daitezke oposizio gaindituak. Eta bestea gainontzeko merezimendua. Lan esperientzia ofizioz ere sartzen. Lan esperientzia ere... Nafarroako balin bada ofizioz.
Ematen zuen jartzen zuela. Bai, bada pestaina bat ikusteko zein den zure lan esperientzia, bai, eta orduan gerta daiteke, estetiko edo posizio batean edo sartu baldin baduzu beste erkidego batean izan baldin baduzu esperientzia hori eta hor egotea. Baina ez baldin badago, sartu behar duzu dokumentazio hori, bale? Gero beste galdera bat egiten digutena da, eta nik adibidez gainditu baldin badut oposizio euskaraz eta gaztelaniazko lanpostu batera baldin bada, balio du, bale? Eta alderantziz berdin. Eta biak gaindituak baldin badituzuen gaztelaniaz eta euskaraz, puntuazioa bikoitza. Zer da, 2018an? 2012tik aurrera. Osea, Bai. Edo batzuk nola egiten ziren larun batean eta igandean, igual gainditu gaztelaniaz eta euskaraz. Escritu bertan nuen, dituztana, fase oposizioan, zatiak eta aurrera. Ez, fase de oposición da oposizio osoa. Hori da gainditzea prozesua, baina lehentasunezko zerrendan gelditu diren horiek. Eta hemengo batek balioko du beste. Bai. Ia Nafarroko posaketek beste erkidego batzuek balioko duten eta erantzuna da bai. Esperientzia duten jakin duen horretan, Nafarroako jarriko dute ofizio. Baina, eguk instantzia egiten badugu beste ekilibrego batean agertzeko ere, haiei agertuko zaie edo... Bai, Nafarroako... Bai, lan esperientziari dagokionez, instantzia Nafarroan betetzen baduzue, haiek aportatuko dute dokumentazioa ofizioz. Eta beste erkidegoetara emango diete datua. Bidaliko dute baremoaren zenbakia. Eskaera egiten baduzu Errioxan egin. Eta zure lehenengo eskaera baldin bada Errioxan, ikusi beharko da nolakoa den Errioxako aplikazioa. Zuk aportatu behar duzu. Berez, zuek hobeki ulertzeko egingo dutena da erkidego bakoitzak nolabait elikatuko du ministerioko ordenagailuan odei edo makroservidore bat izanen dute. Eta gero ordenagailu horretan eginen da, hor duten programarioarekin eginen da lanpostuen esleipena, eta erkidego bakoitzak egiten duena da sistema hori elikatu, bai? Bakoitzaren merezimendu duena. Nafarroan aurkezteko zan, beraiek bat dute lan historiaren berri, baina guk irakurri dudanagatik bai aurkeztu behar dugu zein urte eta zari garen, zein lanaldi eta zari garen, ez baitu berdin balio, espezialitate batean lan egin izanak edo bertze bat. Egin baldin mauzu lana, 10 urte baino gehiago, eta 12 urterik ez dizute balio. Hautaketa bat egin behar dut egin nahi dut kontatzea, lehenik espezialitate hauetako 2 urte edo 3 urte hauek. Teori, bai. Galdetzen digutena da, nola kontatuko duten, ez? Karo, igual 12, 13, 14 urteko lan esperientzia hori berezia gainditzen du topea, bai? Baina, espezialitate ezberdinetan egin duzu. Eta zuk nahi duzu kontatzea teorian, baterako eta besterako. Teorian egin behar dute beti nolabait zure puntuazioa maksimizatzeko espezialitate horretan. Printzipioz, horrela egin behar dute, baina erne egon behar da beti, behin-behineko emaitzak ateratzen direnean, zuek aldez aurretik zuen zerbitzu horriarekin edo zerbitzu horriekin kalkulu hori egina izan, eta zerbaitetan huts egin duten, zekaro. Dokumentazio pilo bat egonen da, eskari pilo bat, eta Bada, 10 urte gehienez, baina horrek ez gara nahi azkeneko 10 urteak direnik. Eta jokatuko dute gure hobe beharrez. Baldin badituzu 5 urte, aurkezaren espezialitate horretan, hartuko dituzte 5 horiek, eta gero besteak. Eta gero, idego berekoak baren badira, horiek izanen dira 0,7 eta gero da, beste espezialitatetan, bider 0,25, eta pribatu batean, baldin baduzu zerbait, oroitu pribatuan, zinbestekoa dela, eta ez dagoain beste denborarik, pribatuan emandako esperientzia da oposizioetan bezala, bai? Bertako ikastetxe horretako zuzendariak sinatu behar du,
egun zehatzak agertu behar dira, noiz hasten diren kontratuak eta noiz bukatzen diren, eta gero, seguridade sozialeko bizitza horria gehitu behar da eta kontratuak. Eta horrekin denarekin, edo joan behar da ikuskaritzara, edo bestenaz, badute sistema bat jarrian ikuste, hori dena aurkezteko eta validatzeko, bale? Pribatu eta kontzertatuak edo pribatu. Pribatu esaten dugunean... Ikastetxe publikoak ez direnak. Hori izanen dira guztiak itunpeko ikastetxean. Nafarroan pribatuak dira bakarrik bi. British hori eta Santa Luzian dagoen beste bat. Beste guztiak dira itunduak. Hori da irakaskuntza arautua dela eta hori. Formación permanente hori Nafarroan ez daukatez. Bai, hori dira ikastaroa. Etengabeko prestakuntza horiek dira kapeko ikastaroak edo bestenaz baita ere. Hori da, oposizioetan baloratzen diren ikastaroak dira hemen baloratuko direnak. Bazen beste galdera bat, ea beste espezialitate edo kidego batean gainditutako oposizioak balio duen, eta erantzuna da, ez. Hizkuntza adibidez, pete euskera, pete gaztelera bai, gorputz heziketakoak ez du balio pete eskaerarako. Bai, esan behar didan da, hizkuntzak ez du eraginik, baina espezialitateak bai. Eta dira, 2012tik aurrera gainditutako oposizioak, lehenagokoek ez dute bai. Pues bai. Bueno, gero nahi bali mauz sartuko gara alde politiko sindikalean. Eta uste du... Bueno, orain igual txateko galderak errekosatuko ditugu. Debe aportar al menos un título. Hau da lehen gertan zitzaidan, debe aportar al menos un título. Bueno, pues jarri. What? Lehen sartuko dokumentuak. Bai. Vale, hau da gertatzen dena. Nik ja entregatu dut nire lehenengo instantzian dokumentazio guztia, ez? Hau da nire bigarren instantzia. Pues debe aportar al menos un título. Bueno, pues genial. Pues jarri berriro. Bat. Requisito den hori jarri. Eta listo. Berez, ez da behar. Baina aplikazioak ez duen ez uzten, pues jarri behar da aurrera egin alizateko. Ordaindu eta listo. Gero, beste sindikatu batekoen eskola batean azaldu zuten posible dela ateratu hori beste erkidego batean posible dela eskatzea excedentzia eta etorri Nafarroara zerrendetan lan egiten. Bueno, hori... Galdera da, ea posible den beste erkidego batean plaza atera eta excedentzia eskatu eta Nafarroara etorri lanera. Iruditzen zaizu duzten badugu bukaerarako, galdera hori? Bueno, kontatuko dugu. Erdiatzeko, apuntatu eta... Excedentziena, ze badugu salsa. Ez que bai, luzatuko gara, no? Horrela. Vale, oposizio lehiaketa. Oposizio biguinak, deitu diogu honi, eta badira, pizka bat ezberdinak. Hasteko ez dira eliminatorioak. Egin beharko dira proba guztiak. Bada proba bakarra, bi ataletan banatuta. A eta B. A izango da bola. Eta gaia beti bezala. Kidego bakoitzak bere araudiarekin, bere gaitegiarekin eta bere bola kopuru proportzioarekin. Bueno, eta praktiko bat egon daiteke lanbide heziketako hori da B. Bueno. Osea, ez dela bakarrik idatzizkoa eta praktikoa izan daitekeela edo biak batean. Bai, baina gaia, zeren eskiliatzen gara beste praktikoarekin, hori ez dago. Idatzizkoa da bola, beti bezala, eta gaitegia betikoa eta araudia betikoa. Garatu beharko da, eta hau izango da emaitzaren 140. B partea izango da unitate didaktiko baten aurkezpena, eta espezialitate konkretu batzuetan B dago bizatitan banatuta. B bat eta B bi, eta hori da Raulek erraten duen proba praktiko hori dela aptitudes, no da erraten da. Lanbide heziketan gauza teknikoak direnak. Agarrariakoak, pelukeria, beste soldadura, makina errementekin ibiltzen direnak, eta musikan ere bai,
Bueno, kasu horretan, B probak balioko du 160, proba praktikoa B bat eta B dutenen kasuan, izango da erdia eta erdia. 60 horren, 50 eta 50. Vale, bola orain arte bezala, eta gero unitate didaktikoa ez da programaziorik entregatu behar, bakarrik entregatu behar da unitate didaktiko bat. Eta hori, azalduta dator, 5. anexoan nolakoa izango den. Gutxi gora bera. Izan beharko ditu, helburuak, edukiak, egingo diren jarduerak eta ebaluazio irizpideak. Eta hori dena egon beharko da kontestualizatuta. Izango da ahozko proba, idatziz ez da ezer entregatu behar. Eta ahoz badira uste dut 45 minutu aurkezteko, eta gero 15 minutu galderak eta egiteko. Eraman daiteke etxetik prest. Navarraren dagoen orain azken bietan egon den ekitaldi hori ez da izan. Zuzenean, ganetzara institut horretara edo gela horretara, tras, eman, eta horren defensai. Hori da. Unitate didaktiko bat, kontestualizatuta. Bat eta zuk prest dara. Eta erabaten balin baduzu, aldez aurretik nik uste dut jendea pasaraztiko dute gela batera, hor nahi balin baduzu eskema batekin edo etxetik ekarri, baina gero eskema batekin orain arte egin dena egiten balin baduzu, hori epaimaiari eman beharko duzu. Gara ez da zer entregatu behar. Entregatu behar da, horren irakurtzen ari naiz, 20 minutu emango dituzte prebio horretarako, eta hor egiten dena uste dut entregatu beharko dela, baina zuk aurkezpenerako erabili duzun materiala. Ja, baina nola kopiatu duten, badira gauza. Edo igual erabili behar duzu proiektore bat edo zerbait, edo jo que se komunera joteko edo euskalo. 20 minutu. Baina, bueno. Ja, batzutan badirudi baina. Bueno, metas de aprendizaje, contenidos, actividades eta evaluación. Dena kontestualizatuta, tal, eta hemen deialdian ere badatuz pixka bat erabiliko dituzten evaluazio irizpideak oso orokorrak. Hau, 2024an izango denez, ez dira sartuko gara honetan aurrerago. Orain, hau da informazioa. Hurrengo ikasturtean edo aurrerago edo eginen ditugu saioak prestatzeko, bale? Orain da izena honetan, oposizio biguin honetan, da izena ematen, bale? Bai, orentxe bertan hori da egin behar nagusia. Eta hemen, hemen baremo oposizioakoa ezberdina da. Lan esperientziak ere asko balio ditu 7 puntu eta irizpideak dira berdinak. Merezimendu lehiaketa bezalakoa. Lan esperientzia igotzen da 7. Bai, klaro. Baina hau suposatzen da dela lanean dagoen jendea estabilizatzeko oposizio biguinago baten bitartez, orduan. Igotzen da 7, eta hemen topea da 10, ez da 15, bestean bezala. Orduan, hemen dugu lan esperientzia, espedientea, titulazioak eta bar, oposizioa gainditzea, ere bai, baina honetan maksimo ematen dugu puntu bat. Ikusiko duzu, gero baremoan puntuazio ezberdinak ateratzen direla. Claro. Naiz eta dokumentazioa bera izan, baina emaitza ezberdinak ateratzen direla deialdi batean eta bestean. Hori da, eta merezimenduek osotara prozesu osoan baliko dute 140. Eta probak 160. Prozesuan parte hartzeko 2 probak egin behar dira, bietako bat ez baduzu egiten, gelditzen zara eliminatuak. Eta 2 probak gaindituta, uste dut 2 proben median, lauko bat aterata, baloratzen dituzten meritoak, eta egiten duten median. Bestela ez. Baina gero, nola ez diren baztergarriak, teorian atera daiteke azterketa batean bat eta bestean 9. Baina, bueno, ez, media eginen, edo 2 eta 9 edo, hori oposizio arrun batean ezin dari, bai? Automatikoki kanporatua zaude, bale? Bueno, da diapositibak eta justo ya azaldu du.
Vale, eta zerrendak, el kit de la cuestión, kasuan, oposaketen kasuan. Gaur egun, araudia dagoen moduan, oposaketa hauek zerrendak berregingo dituzte. Hau, bueno, ez dakit, izken nigo dut esperantza txiki bat. Igual da esperantza faltsua, baina hau eskatzen ari gara, behin eta berriz, ikusten dugulako dauden zenbakiekin, osea, aparte, prozesu honen espiritua ez dela zerrenda, osea, jende berria sartzea, jende berria sartzeko moduak egon behar dira, baina behar bada, hau ez da honena. Horregatik eskatzen ari gara, bueno, beti eskatzen dugu desbinkulatzea eta prozesu honetan are gehiago. Baina gaur gauzak dauden moduan, oposaketa hauek sortuko dituzte zerrendak. Orduan izena, eman behar da. Oposizio hauek bai izango dute praktikaldia eta gainera arrunta. Laburragoa. Laburragoa. Bai, teorian, egin behar da laburragoa, ze prozesu guztia 2024an bukatuko da, eta orduan, irailean, udan izaten baldin badira, demagun, ez da erabat segurua, baina iaia segurua izanen direla 2024ko aikainean, badakizue aikainaren bukaera, uztaila abuztua, abuztuaren bukaeran izendatzen dira funtzionario berriak praktiketan, eta gero ja dator praktikaldia. Praktikaldiak berez ministerioak usten du, minimoa da 3 hilabetekoa, eta orduan 3 hilabetekoa jarriko dute, eta printzipioz ja horrela jendea bukatuko du. Eta jendea galetzen du, eta orduan baldin bazaude edo gaixorik eta ez dakizer, eta badakizue, persona batzuk praktikaldia luzatu egin behar dutela, edo atzeratu egin behar dutela, esan digute, formula oraindik ikusi behar dutela, baina igual persona horiek izendatu funtzionario abenduko azken egunean, eta gero denbora ematen diete praktikaldia bukatzeko. Bale, eta zerrendak nola kudeatuko diren, kidego arrundetako zerrendak izango dira, teorian, orain arte ezagutzen ditugunak bezala, sistema honekin. Zergatik erraten dugu, zeren baitik aterako diren zerrendak, izango dira beste mobida bat. Aplika dezakete orain indarrean dagoen foru agindua kontratazio zerrendak arautzeko edo beste zerbait, ulertzen. Printzipioz, pentsatzekoa da hori aplikatuko dutela. Baina orain arte, jendean ahazten da, ze orain arte egoten zen, adibidez, aurrezkuntza gaztelaniaz eta aurrezkuntza euskaraz, bai? Eta ziren aurrezkuntza gaztelaniaz eta euskaraz zen, persona batzuk agertzen ziren peini horrekin edo pale edo paf, bai? Edo frantsesarekin, alemanarekin eta batez ere inglesarekin. Baina hori zen, baina gaztelaniazko zerrenda zen edo euskarazko zerrenda. Baina orain beste bi zerrenda berri egonen dira. Bale? Eta hori nola kudeatuko duten oraindik misterioa da. Printzipioz, merezimendu lehiaketan zerrendarik ez da sortuko, baina 2024tik aurrera zer gertatuko den oraindik da, eta gainera hori izango da gobernu berri batekin. Kolore berekoa edo beste kolore batekoa, baina gobernu berri batekin. Ordan, hasta ahí podemos leer. Bada nahiko misterio, gauza txiki batzuk badakizkigu eta dira pailegeak erraten duena. Osea, funtzionario bihurtzen direnak, bai oposaketen bitartez, izango dira Nafar gobernuko plantilla orokorreko langileak. Eta ikusiko dugu hori nola kudeatzen den lekoldatze lehiaketa, izango da zirkuito itxi bat, bakarrik ingelesezko eskakizuna duten plazetan lan egin ahal izango dute. Hori ez dio deialdiak, hori dio pailegeak. Eta printzipioz horrela, helburua da, noizbait estatuko funtzionario bihurtzea, edo ez, hor daude, interesen. Ez dakik hori agertzen zen, baina Navarra-Somarekin iritsi ziren hitzarmen batera Navarra-Somak lege horren alde bozkatzeko, eta Javier Esparzak argi eta garbi esan zuen hori ez zutela nahi. Nahi zutela funtzionario horiek Nafarroan egotea eta Nafarroatik ez mugitzea. Ze Nafarroko gobernuko hezkuntza departamentua batzutan kexua agertu da, funtzionario askok alde egiten dutelako. Bai Euskal Erkidego autonomora, bai Andaluziara eta bai toki guztietara. Osea, Nafarroa defizitarioa da. Azken urteotan, funtzionario gehiago joaten dira, etortzen direnak baino. Eta hori hor dago. Eta baita ere, pairen legean dago, hori garatu gabe dago, hori da beste misterio bat, eta da, esaten dute,
pai edo paf eta pale hizkuntza eredu bilakatuko dutela. Orduan, hizkuntza eredua balin bada, pues auskalo. Igual eskatuko dute bertan lan egiten duten guztiek ingleseko titulazioa izatea, bai, ez, oraindik da misterio bat. Bai, dakiguna da, ingeleseko eskakizuna duten lanpostuetarako zerrenda horretan dagoen jendeak izango duela lehentasuna beste zerrendan gainetik. Hau da, ni baldin banago PT euskarazko zerrendan ingeleseko perfilarekin, bai oposaketen bitartezko zerrendetan dagoen perfil bereko pertsona batek du lehentasuna nire gainetik. Naiz eta nik puntu gehiago izan. Hori ere, bai lanean gertatzen. Bazagoen beste galdera bat, irutu zaidala como pertinente orain erantzuteko. Aber nola dakigun ze espezialitatek izango duten B2 froga hori, froga teknikoa. Deialdian dator. Anexo batean dago zerrenda bat eta hor errakundu zein duten. Baina batez ere esan duguna, ez? Pues musikakoak eta lanbide heziketako. Bai. Normalean oposizioetan ja froga praktikoa duten horiek. Hori da. Osea, tailerrean edo motozerra batekin, adibidez agroforestalen edo, bai. Vale. Nafarroko berezitasunak bai legea, hitz egin ditugu. Funtzio publikorako sarbideari buruzko lege bat da, ez da inon gehiago existitzen munduan, hizkuntza ez ofizial bat derrigortzea horretarako, ze bat izatera derrigortzen du, eta kualdetze lehiaketan eta zerrenden kudeaketan aldaketak. Eragongo ditu, dakizkigunak eta ez dakizkigunak. Izan ez baldin badugu ze bat titulua eta beste aldetik hizkuntza eskolako titulua, ze bata eskatuko digute derrigorrezko bezala, eta horrek baremoan ez du punturik emango. Vale, galdera da, ze bat titulua eta hizkuntzako 5. maila baldin badugu, ingelesezkoa ulertzen dut, ez? Aber nola puntuatuko duen. Begira, hemen igual dago zirrikitu bat. Hizkuntza eskolako 5. mailako tituluak ez du balio merezimendu bezala. Eikles edo, nik ezakit haunitzoni buruz, baina Asociación de Centros de Lenguas de Enseñanza Superiores egiten ditu ekibalentzia batzuk, eta hor ez da sartzen hizkuntza eskolako 5. maila. Baina, bai prozesuetan parte hartzeko, bai balio du rekisito bezala hizkuntza eskolako 5. maila. Orduan, hori erabiltzen baduzu hor, behar bada ze batak kontatzen dizu 0,5 merito bezala. Hori ez dakit. Baina, igual, nik ez dakit hori ez zuten argitu. Honen inguruan, gobernu, departamentuan bertan, ja, nahiko nahasiak ibili ziren. Ze, karo, da, titulu batzuk onartzen dituzte. Ze bat balin baduzu, ze bat horrek balio du, adibidez, euskarazko, edo, lanpostu arrunt baterako balin bada, balio du merezimendu gisa, eta paiko lanpostua balin bada, balio du rekisito bezala, bai? Baina, hizkuntza eskolako 5. maila, 2007 arte eman zuten titulu hori, horrek balio du bakarrik rekisitoa izateko, parte hartzeko eta sartzeko. Baina ez dut, adibidez, ingleseko lanpostua ez balin bada eta aurkezten balin baduzu, merezimendu gisa ez dute kontatuko. Zaila da pixka bat asuntoa, ez? Baina, bai. Horrela da. Eta hori horrela da, lehengo, betekizun moduan, eta gainera pairen legean dago, eta pairen legean dauden taula berberak, erabili dituzte, hain zuzen ere, deialdian. Orduan, gauza bat da merezimendua, beste bat da, rekisitoa edo betekizuna. Beste bentzien inguruan, entzatuko gara. Igual bukatzen dugu, pizka bat kritika eta gero sartzen gara zalantzetan, hausgarketetan, eta... Pizka bat gakoak edo zergatik hitz egiten dugu honen inguruan desastrea bezala, bada, pertsonak kanpoan uzten dituelako, hasteko ez dilako pertsonak egonkortzen baizik, eta lanpostuak oso gutxi eta horietara iristea ez da erresa, eskaintza oso txikia da, onaino iristeko prozesua izan da oso iluna eta oso ankerra. Epe batzuk egon ziren hau dena aurrera eramateko eta hezkuntza departamentuak publiko egin du dena azken momentuan oso berandu negoziatu gabe, reakzionatzeko denborari gabe, ezin izan dugu ezer egin.
Kataluniako mugimendua ikusi dugu, hemen eski ez da denborarik egon izan da dena oso sekretupean, oso... Baina mugitu garenean, bai, esan behar da, pues, hau dena salatzen eta bestelako negoziazio bat eskatzen, pues, 4 eragile gelditu garela, ez? Steilas, ELA, ATTPN, Perinoen plataforma eta SK, eta Kitxo, ez? Eta, a ber, pairen, ingleseko eskakizuna sartu behar zutela oposizioetan eta bar, hori salatzen, sindikatu gehiago ibili gara, LAB, Steilas, ELA, UGT eta komisiones batzutan bai eta beste batzutan ez, baina gero ja honen salaketan oso jende gutxi gelditu gara, eta faltan somatu dugu, adibidez, goizez egiten bali badugu zerbait, goizez gaudenok, baina gero arratsaletan eta orain nik uste dut jendea konturatu dela zenolako, egia esan behar da, Europako zuzentaraua ez dutela ongi aplikatzen, Europako zuzentarauak esaten du persona bat egoten balin bada 3 urte baino gehiago behin-behineko lanpostetan persona hori egonkortu behar dela, baina hori egin beharrean esaten dute, lanpostu horiek edo, eta batzuk eta gutxi aterako ditugu egonkortze prozesu honetara, eta ja ikusiko dugu zer gertatzen den horrekin, ezta? Eta horri lotuta, hasteko, krisi garai baten aurrean, plantillaren gehiengoa interino izatea, erosoa da, ez da norbein bota behar den. Eta erraten zenuenaren arira, 3 urte baina gehiago persona bat ez mantentzeak indemnizazioa ekarriko luke eta gainera araudiak hori dio. Baina hezkuntzan, momentuz horri buruz ere ez dakigu ezer. Iruditzen zaigu detektatzeko zaila eta ez dakigu nola aplikatuko den. Zeren berez arabak erraten duena da, langile bat, baldintza horietan, 3 urte egon eta gero, egin behar dut, botaz gero, edo kontratua desberrituz gero, indemnizatu, edo finkatu. Baina zer izango da pertsona bat 3 urte lanpostu berean egon izana, kriterio hauen arabera. Orduan hori bada, ministerioen kutxa sartzen dugun beste inkognita bat. Claro. Adi gaudena, adi gonbarko garena, eta izango dena, importantea. Pentsatu adibidez, udal txiki batean idazkari aritu den bat, ez? Horre ibili da, edo adibidez irakaskuntzan izan daiteke, arpa irakasten duena konservatorioan, irakasle bakarra dagoelako, bai? Baina, karo, ikastetxe arrunt batean, taldeak aldatzen dira, oso arrunta da baita ere ikastetxe aldatzea, ibiltaria izatea, 11.000 gauza gerta daitezke, eta orduan ez dakigu zer gertatuko den horrekin. Zaila ikusten dugu, ez? Kalte ordainena, ez? Administrazioena, nola bideratuko den. Laburtzeagatik ere pixka bat kritikaren barruan, ikusten dugu honek sortu duela iritzi publikoan eta eskolako langileen artean, funtzionarios de pata negra eta besteak, ez? Hau lortuko dute plaza zeren gabe, esakizzer, kesilanean, horrelako gatazkak. Hau oso impotentzia handiarekin ez dugulako lortu iaia ezer negoziatzea, zaten ari da super zaila. Eta, altura hauetan eskatzen duguna da, ez dirasak beti eskatzen du zerrenden desvinkulazioa posaketetatik eta urtero birbare matzea. Baina prozesu honetarako konkretuki eskatu dugu eta proposamen nahiko garatu bat egin dugu behintzat prozesu honek irauten duen bitartean hori egiteko. Eta hor gaude. Eta posible dute, adibidez, pairen deialdiarekin, pairen legeak berak esaten du, oposizioietatik beti atera behar direla kontratazio zerrendak, edo aldatu behar direla kontratazio zerrendak. Baina bestean da, orain arte izan ditugun horietan, foru agindu batek arautzen du dena, eta, salbuespen bat egin daiteke. Foru agindu bat ez da lege bat. Hori, hezkuntza departamentutik bertatik, salbuespen bat edo aldaketa hori egin dezake. Gazterik egiten dira. Prozedimendu arruntada. Eta galderekin sartu baino lehenago, nahi dizuetera kutsi, horrela pizka bat, gure etxean gauden, autobombo pizka bat. Ez dira esan web horrian, besterik gabe jarri dugu, sartzen bazarete hemen, menu, eta Nafarroa publikoa, hemen dago onkortze prozesuarekin zer ikusia duen guztia. Txostena, plazak, itzaldiena, beste egunaren hemen salaketa, departamento aurrean, hemen joango gara txertatzen berrikuntzak, bai praktikoak eta bai sindikal politikoak, pizka bat. Zuek ezagutzeko.
Orain nahi balen baduzu eszedentziarena, txatean gelditu diren galderak ere... Bai, orain ja sartzen gara, pues nahi dugun horretan. Bueno, eta zuk nola galdetu duzu eszedentzien inguruan, ez? Adibidez, galdetu duzu. Pues Demagun, ez? Gaztela-Mantxan, bueno, hor oso lanpostu gutxi ateratzen dira, bueno, Demagun, ziuda. Gaztela-Mantxan ematen dizutela lanpostua, eta gero, 5 egun bakarrik izanen dira hori egiteko, eskatzen duzu eszedentzia, eta bueltatzen zara Nafarrora interino moduan lan egitera, bai? Edo parte hartuko duzu ATP-en, eta bar. Bale, hori prinsipioz kidego berekoak baldin badira, berez ez da oso legala. Baina jendeak egiten du. Bai? Normalean administrazioek ez dute hori somatzen, bai? Ez dakiten jende askok egiten baldin badu hasiko diren ikertzen, baina prinsipioz. Zu baldin bazara funtzionarioa kidego batean, ezin duzu eszedentzia hartu, eta kidego horretan berean interino bezala lan egin. Jendeak egiten du, bai egiten du. Eta adibidez, bada, adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan baldin bada, orduan bai, beste kidego bat delako. Ja, 93. urtean edo lehenago, Eusko Jaurlaritzak sortu zuen hor irakasleen kidego propio bat. Katalunian gauza bera gertatu zen. Baina gainontzeko autonomia erkidegoetan kidegoa da kidego estatala. Baina, bueno, osea, de estranjiz egin daiteke. Beste kontu bat da pairekin. Pairekin, adibidez, imaginatu persona batek lortzen dituela, puntu asko dituelako, lanpostua arrunt bat, eta paiko lanpostu bat. Paiko lanpostu horretan eszedentzia eska dezake, edo alderantziz, paiko lanpostuan egon, eta bestean eszedentzia eskatu. Bai? Ze bi kidego ezberdin dira eta biak dira Nafarroan. Orduan bai. Edo beti kidego ezberdinak baldin badira, edo adibidez, nik titulazioa daukat lehen hezkuntzakoa eta bigarren hezkuntzakoa. Eta lortzen dut, nahiko zaila izanen da bat lortzea, baina, Demagun, batek lortzen dituela bitan. Aurre eta lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan. Edo hizkuntza eskola ofizial batean. Kidego ezberdinak nola diren, kidego ezberdinak izan da eszedentzia eska daiteke. Naiz eta erkidego berean izan, eta erkidego ezberdinetan baldin bada, berdin. Ez dakite garbi... Osea, egin daiteke, baina... Nik hori, azaldu duzun ulertzen duen, baina komentatu zutenaren arabera oso erratza zen egitea. Jendeak egiten du. Bale? Osea, adibidez, persona batzuk zer egiten dute, esaten dizut, prozesu berezi hau izan gabe, funtzionarioak dira aurreta lehen hezkuntzan, Demagun, eta bigarren hezkuntzan ateratzen dute lanpostua. Kidego ezberdina nola den, har dezakete eszedentzia hori egiten da. Baita ere, izan ditugu kasuak, adibidez, funtzionarioa izan, kasu erreal bat, izan ez gu esanen, baina adibidez, ingleseko espezialista lehen hezkuntzan EAen, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Nafarroan izatea funtzionarioa bigarren hezkuntzan, ingleseko irakaslea, bai? Han eszedentzia eskatu eta hemen lan egin. Baina, hauek esaten zutela zen, lehen hezkuntzan ateratzen baduzu gaztela lehonen, eskatzen handuzula eszedentzia han, eta etorri Nafarroako lehen hezkuntzako zerrendetan lan egiten. Eta nik esaten dizut, printzipioz ez da legezkoa, baina jendeak egiten du hori ikuskatzen ez delako. Prozedura honekin, autonomia erkidego guztiek batera egin dutela eta ikuskatuko dela, ez dakigu. Gero badago hor beste problema bat, zu funtzionarioa zara hor, eta printzipioz parte har dezakezu leku aldatzen lehiaketan. Bai? Eszedentzia batetik abiatuta ere. Baina, parte hartzen duzu 0 punturekin. Eta 0 punturekin, ziurrazki, ez dizute emango, deus ere, inoiz. Eta gero, behin funtzionarioa zarela, interino moduan lortzen dituzun puntuak, ja ez dute balio. Osea, leku aldatzen lehiaketan orain arte interino moduan lortutako puntuak balio izanen dute, baina gero ja ez. Bale, hemengo galderak ikusite erantzungo ditut batzuk, bale? Bale. Galdetzen duzu batzuk, ze espezialitatetan plazak egongo diren, ala ez? Denak ezin ditugu erran,
Orduan, badaude taulak, lehen partekatu ditugu, dosierran badaude, eta deialdietan ere. Maisu maistren kidegoan, 2024an egingo diren oposaketetan ez dago plazarik. Osea, maisu maistra 2024an ez dugu oposaketarik. Bai oposaketak, bai. Euskaraz. Eta gazteleraz. Gaztelaniaz agertzen da merezimendu lehiaketan lehen hezkuntzan lanpostu bat. Bai, baina ere naiz oposaketetan. Bai, oposaketetan ez. Merezimenduetan bai badira. Maisu maistren kidegoan. Bairi gabe. Zerrenda hauek. Ja, betiko izango diren oposizioak horrela. Ez, hau da prozesu excepzional bat iraungo dituena 2 urte. Eta hemendik aurrera teorian izango dira, bi zazpiseiaren arabera, hau da, orain arte ezagutzen dugun sistema berarekin. Bai gelditzen dena betiko da pai legea. Eta Nafar gobernuak erabili dezake pai legea, hemendik aurrera nahi duenean berea delako. Pain sartzen bagara ezingo dugu euskarazko zerrendan egon. Begira, zerrendak izango dira 7 hemendik aurrera, honen arabera. Espezialitate bakoitzeko. Adibidez, maistren kidegoan musika. Musika euskeraz, musika gazteleraz, musika euskera, ingles, musika euskera frantsesa, musika euskera alemana. Bueno, euskera frantsesa eta euskera alemana oraindik ez dago. Ez asistitzen oraindik, baina izan daiteke, bale? Eta gero dago gaztelania inglesa, gaztelania frantsesa eta gaztelania alemana. Orduan, momentuz izanen dira 2 eta 3, 5 eta 6. Baina izan daitezke... Espezialitatearen arabera... Baina izan daitezke 8, ez zazpi, 8 osotara. Orduan izanen da mare magnum bat. Osea, erkidego autonomo guztietan dago zerrenda bat. Eta Nafarroan 8 izan daitezke. Espezialitate bakoitzerako. Osea, lanbide heziketako batzuetan bakar batekin segituko dute, ez? Urgintzan, bakarrik gaztelania ez dagoelako, eta jazta. Baina, adibidez, aurre hezkuntzak, ziur aski prozesua bukatzen denean, 6 izanen. Bale, langabezian dagoenak tasak berdin ordaindu behar ditu. Demostratzen baduzu, hilabete bat baino gehiago darama. Markatu? Nik uste dut beste konversazio batean dagoela. Mesedez, favorez, isilarazi mikrofonoak. Eta norbaitek nahi baduzua galderarik egin ahoz gora, orain ere, jarri eskua edo, eta... Bai, langabeziarena erantzun gabe gelditu dela. Bai. Hilabete bat baino gehiago langabezian daramazula demostratu badezakezu sepeko paperekin edo doainik dira tasak. Oso harraro da. Horrela hitz egitea. Ez dakit gehiagorik. Lehentasunen aldetik, magun adibidez filologia gazteraz degarratzen da Nafarroan, baina magun ematen zula izanean bilosin, ez? Bai. Eta gero, lehentasunen aldetik axola du. Eta Nafarroa izatea bigarrengoa, egonteke pertsona bat, demagun, ez? Nafarroan orkesten da biologia gazteraz. Eta baditu osotera 8. Eta beste pertsona bat jarri duela, bigarren moduan, Nafarroa, bere orkestu delako gaztela tale honek, eta baditu 8,5 puntu. Horrentzat da. Orduan, berez, urrenkerak berdin dio. Merezi digu... Urrenkerak berdin dio... Lehiatzeko bai, zuretzako ez. Zuretzako ez, hori da. Osea, besteekin lehiatzeko urrenkerak berdin dio. Baina zuretzako ez du berdin. Zu nahiago duzu Herrioa Andaluzia, baina igual. Eta berez aurre ikusten. Bai, zu goiti bat aukerak dituzu, bai. Eta horre ikusten dena da, berdinketa pilo bat izanen direla. Bai? Eta ordan, berdinketa horiek desegiteko sistema da, hain zuzen ere merezimenduetan agertzen den urrenkera horretan, orden horretan berean, jartzea, adibidez, lan esperientziak. Zeinek du, ez dakizen, bestea, nota, karrerako nota, bestea, ikastaroak, agertzen diren horretan hori da, desenpatatzeko. Eta alere, empatea berdinketa horrek segitzen bali badu, orduan zozketa bat egin. Bai. Ez que dira empate pilo, dependez espezialitateetan egon daitezke milaka inskripzio. Eta teorian, prozedura mankomun hau egin dute lanpostuak ez galtzeko. Orduan,
lan egun 5 egun egonen dira, 5 días hábiles, bai, horiek dira lan egunak, eta orduan denboraldi horretan, eszedentziak eskatu behar dira, edo onartu beharko dira, edo, bai? Baina, oso, sekulako, ez dakigu, hau da, lehenbiziko aldia gertatzen dela, eta ez dakigu, gerta daiteke, estadistikoki oso zaila litzateke, baina igual Nafarrako lanpostu gehienak, kanpoaletik hartzea, eta Nafarrak beste toki batera joatea, edo, Bai, eta horren arira idatziz galdetzen dute, leku aldatze, beste erkidego batean plazateraz gero 2 urte egon behar garela, leku aldatze lehiaketan parte hartzeko, urte bat ez bada estatala eta hurrengo urtean autonomikoa. Leku aldatze lehiaketa estatala denean, behar dituzu gutxienez 2 urte zure azkeneko destinoan. Bai, itxun behar dira 2 urte, kasu horretan. Autonomikoa denean ez dago aintzintasun hori. Orduan horria sartzen dira variableak. Erkidego zerrendatu nahi baduzu, autonomikoak ez dizu balio. Parte hartu behar duzu estatalen. Eta horretarako bai behar dira 2 urte edo gehiago. Kontuan hartu behar dugu, espezialitateen arabera eta erkidego autonomo horretan dauden beharren arabera. Kontuan hartu behar dugu, persona batzuk, adibidez musikako irakasle batzuk, 10 urte eman dituztela behin-behineko destinoan. Eta behin betiko destinoa lortzen ez duzun bitartean, ezin da erkidegoz aldatu. Orduan, gerta daiteke, eta batzuei hala gertatzen zaie, lehenbiziko leku aldatze lehiaketan ematen dietela behin betiko destinoa. Eta horrela, aukera baldin badute hurrengo urtean, estatala, autonomiko batean ematen baldin badiete 2 urte egon behar du, ikasturte egon behar dute hor, eta parte har dezakete hurrengoan, baina persona 2 urteko prozesua dela, ezin da esan, izan daitezke 3 gutxienez, edo 4, edo 5, edo 6, edo 7, edo auskalo. Depende. Batzuk desesperatzen dira. Bazagoen esku bat altxatuta hemen, itxasne, ez? Bai, bale. Bai, barkatu. Ez galdetzen nuen, ze adibidez nire espezialitatean historiakoa naiz, eta atera da plaza bat pai oposak eta plaza bat pai merezimendu, eta plaza bat normalean merezimendutan, baina ez da oposak eta normalean atera deus. Orduan, 7 zerrenda sortzen badira orain, atera ez den parte horre nola gelditzen da? Zerrenda... Ez badago plazarik, zerrenda geldituko dira dauden bezala. Bai, baina ni adibidez zerrenda horretan nago ingleseko perfilarekin. Orduan plaza horiek desagertuko dira zerrenda horretatik paian sartzen badira. Ez dakigu nola eginen duten. Zuzendari nagusiak aipatu zigun agian paiko zerrenda sortu ondoren, igual gaztelaniazko eta euskarazko zerrendetan pei horiek kenduko zituztela, baina oraindik deus segururik ez dago. Hori da posibilitate bat, aukera bat. Orduan, jendeari esaten diogu aurkezteko. Ez jakintasun horren aurrean, Bai, con todo el dolor de corazón, baina hau dago. Bai, baina orduan zerrenda horretan sartuko bagina, kondenatua gaude zerrenda horretan egotera. Ezingo ginateke gero Euskarako zerrendan? Euskarako zerrendan gelituko zinake, baina igual, hori hitz egiten ari gara dena da politika fikzioa, bai? Hori da galderak egin ditugulako, baina nahiek ez dute inongo gogorik hori erantzuteko, bai? Zen ikuste dut gauza batzuk edo gauza asko oraindik daudela hilean, haientzat ere. Edo ez dutela esan nahi, badazpada ere. Ulertzen, eta orduan, gerta daiteke euskarazko zerrendan zu gelditzea, geografia eta historiako zerrendan gelditzea pegi horrekin, baina adibidez, eta hori legeak esaten du, hori segurua da, paiko zerrenda horretatik ingleseko lanpostu horietan lan egiteko zerrenda horretakoek izanen lukete lehentasuna, ulertzen? Bai, eta beste datu bat, zerrenda hori, oposaketa konbokatzen ez dena, ez da berririk sortuko, beraz mantenduko da orain dagoena, eta hori erabiliko da. Bale, ados, eskerrik asko. Baina, oraindik ere ikusten duzue, ez da... Bai, baina konbokatzen ez diren espezialitateetan, erabiliko dira orain dauden zerrendak, ez dira desagertzen. Zalantza dago ingleseko perfilaren mobidarekin. Ingleseko mobida horrekin, hemen euskera asko ez dugu asko egiten, ez euskera espezialitateetan ez
Euskarako espezialitatetan pai zerrenda galdetzen du. Bueno, Bueno, batzuetan bai. batzuetan bai, eta, osea, gehiengoetan ez. Orduan ez du eraginik, ez du aldatzen gure lista, gure ATP-a, ez bada gertzen zerrenda. Claro, Bigarren hezkuntzan, bigarren hezkuntzan inglesa duten lanpostuak euskeraz, osea, D ereduko ikastetxeetan ez dira honitz. Orduan eragiten du gutxi, kasu horretan. Adibidez, aurretaren hezkuntzan eragiten du bilo bat. Aldatu daiteke panorama. Eta gainera okerren ateratzen zaretenak, zarete ingleseko espezialistak, eta se supone gehien dakizuenak. Zeren, gaur goizean hartu gara honetaz. Merezimenduetan, ingleseko espezialitateko esperientziak, pai oposaketetan balio du erdia. Beste espezialitate bat delako. Bai, ez izan behar. Hori zafartu zen dobrea. Ateratzen dira, Bai, hori. Lan esperientzia, Baietan lanean. pues hori ikusi beharko da. Begira, hori galdera, hori apuntatu. Ja, baina kontratazioa ingleseko espezialista gisa egin balin bada, zure espezialitatea da ingleseko espezialista. Ulertzen? Pues hori da, AG eredutan, iaia desagertuta daude ingleseko espezialistak. Oso eskola gutxitan da. Guk borrokatuko dugu ez desagertzeko. Bueno, berez, lehen hezkuntzakoa baduzue. Baduzue lehen hezkuntzako titulazioa espezialista izateagatik. Edo hori, edo bai, hori da. Paikoak tutoreak izan behar. Normalean bai. Normalean bai. Tutoreak edo bestela espezialistak, baina ez hizkuntza espezialista, bezik eta gorputz heziketa, musika, bete... Ereduko ikastetxetan baitik sartzen zara eta pasara tutore eta ez dut bagian inglesa ematen, edo pasara tutore eta parte ematen dut inglesa algo gogera. Kotutoretzak. Bai. Eta orain aurreta lehen hezkuntzan dagoena, pues, bigarren hezkuntzara ere iritsiko da. Bueno, igual gure rekursoarekin arrakasta izan. Komentatu agian azterketak ingelesez egin beharrean, egingo zirela gazteleraz edo. Eta euskaraz, bai hori. Seguro. Seguro, pairen lehen. Zein izango dira? Betikoa. Bai. Lehen hezkuntzako gaitegia. Bai oposizioetan ez da ingeleseko espezialistarik existitzen. Fuera. Orduan, lehen hezkuntzako posaketak baldin badira pairekin inglesa aurkeztu behar duzu tituloa. Azterketa izango da euskaraz edo gazteleraz. Nafarroakoa da eskizofrenikoa. Ze dago, 2017 urtean Jimeno gainera bultzatu zuen lege hori, eta lege horretan jasotzen da oso lege laburra da, eta esaten du. Euskarazko lanpostu baterako posizioa egiten dutenek, dena euskaraz egin behar dute. Zer gertatu zaigu, lanbide heziketako espezialitate batzuetan, tribunalkide gehienak guztiak ez balin baziren erdaldunak, eta izangaiak egin behar zuen dena euskaraz, eta gero, hor, interpreteak, itzultzaileak, eta bar. Gaztelaniazka balin bada, dena gaztelaniaz. Hori da, saiesteko helburua zen saiestea zerrenda bakarra edo zerrenda integratua. Hori alde batetik. Eta gero, pairen legean zer jasotzen da? Pues igual, aurre ikusten dute, maila handirik ez dagoela edo horretarako, eta edo gaitegiak ez daudela, edo, bueno. Eta orduan, gaztelaniaz eta euskaraz eginen dira proba horiek. Euskaraz ez da daudela gaitegia, euskaraz egiten dira. Ja, baina, bueno, pues, baina. Ja. Baina badakigu zeren alde jokatzen duen gobernu honek ez. Bai, hau da, denok dakigu pai zertarako montatu zuten euskararen kalterako, ez? Eta, pues, ikusten dugu araudi honetan guztian, zein den egiazko helburua. Eta gauza bera gertatzen da, adibidez, Kastejongo, da beste kontu bat, baina Kastejongo ikastetxeak erabaki zuen paitik ateratzea, ez? Gaztela-Mantxan, adibidez, zikloa bukatzen dute ikasleek eta ja ateratzen dira, eta ez da deus ere gertatzen, bai? Hemen da, 9 urte pasatu behar dira,
3 urterekin sartu den azken ikasleak, ja, lehen hezkuntzako 6. maila bukatu ondoren, orduan bukatuko da, bai? Zoritxarrez, hala da, ez? Eta inglesarekin, pues, ingelesak ez du errurik, ez? Ez du parik, baina trataera hori daukagu, zoritxarrez. Eta da, pues, Garbi ikusten da ingeleseko espezialistekin, ez? gehien ikasi dutenak hizkuntzaren didaktikaz eta bar, Movida no da ez. Eta are gutxiago graduekin, orain aipamena lau hirieko batean, eta Bai. Gero, ingeleseko esperientzia lehen hezkuntzakoa, DBH-erako aurkezten ari batzara. Hori da, Beste kidego bat. hori da beste kidego bat, 0,2. Erena ez, laurdena, ez? Bueno, bai, hori da 0,125. Beste kidego bat. Beste kidego bat. Baina gauza bera gertatzen da, eta beira oso antzekoak izan daitezke, bigarren hezkuntzan inglesa eman, edo hizkuntza eskolan inglesa eman, edo beste hizkuntza bat, nola diren bi kidego, 0,125. Bai, beste galdera bat dago dela, ea honetaz gain posaketa arruntak egongo dira, eta egongo diren. Erantzuna da, bai, ja onartuta daude plazak, ez? Aurrekontuetan, baina daude 3 urte azterketa horiek egiteko. Orduan, guk departamentura igotzen garenean ikusi dezakegunagatik, espero ditugu 2025-ean. Baina ez dakit. 2025-etik aurrera, bale? Baina, a ber, ezin dugu, adibidez, ez dut zerrango. aurtengo ekainean egin ziren horiek, printzipioz ez ziren egin behar. Eta batean, egun batetik bestera esan zuten bai egin behar zirela. Orduan, ustekaberen bat egon daitekela, pues posible da. Baina ez dut uste, mare magnum, berez ja, daukatenarekin, mare magnum handia dutelako. Esatu behar duzu, espezialitate pilo bat direla, espezialitate bakoitzeko gutxienez, ja oposizioetan epaimai bat sortu behar dela, ez bali madira gehiago. Eta gainera, honetan, baita ere, epaimaiak egonen direla. Naiz eta merezimendu lehiaketa izan, baina oposizioen prozedura, naiz eta bakarrik merezimendu lehiaketa izan, pues, epaimaiak izendatuko dira, eta horrekin, ez dakit, azpiegitura burokratikoa handia garatu behar dute, bai? Eta horrekin nahiko lan izanen dute. Orduan, pentsatzen dugu, hori izatekotan, ja 24-25 ikasturtean izanen dela. Atera dira, bai, ez dute, momentuz ez dute zehazten, bai, zehazten dute. Ateratzen da plaza kopurua eta gero ja zehazten dituzte espezialitatea. Ateratzen dira, bueno, kidegoetan zehazten dute, baina ez dituzte zehazten espezialitateak, orduan, karo, jendeak esaten du. Eta nire espezialitatean, pues ez dakit. Bueno, hori da, mai gainean dago, orain dela 20 urte gaitegiak aldatzeko zera hori dago. Eta, bueno, pues gerta daiteke, baina zuzendari nagusiak, kasu honetan ikuste dut egia esaten zigula, eta esan zuen, bueno, no creo ni por el forro se vayan a cambiar. Besteak beste, claro, ja gobernua bera sartuko da hauteskundeen moduan. Daude autonomikoak, udaletakoak eta bar, maiatzean, baina pentsatu behar duzue, ja udazkenean edo izanen direla hauteskunde orokorrak, kongresukoak eta senatukoak. Obra, maizu ministren kidegoko gaitegiak betetzen ditu 20 urte datorren urtean, egoara egiten badute festa bat. Gero aldatzen dute. 20 urte, 30. Bueno, aurretan lehen hezkuntzan edo literaturan, bueno, edo hainbatetan, desfase batzuk ikusten ditugu, baina pentsazazue zer den informatika, mekanika, mekanikan ikasten dute el karburador, ja karburadoreak ez dira, bueno, igual auto vintage horietan, eta baina ez da existitzen,
Informatika horre gaitegia da informatikaren paleontologia edo, bueno, ez? Osea, garai batean nola egiten ziren gauzak, ez? Bada ere, osea, a ber, gure beldurra, eta lehenago esan du Edurnek, ze pasatzen da, guk badugu esperientzia eta batzuk ja bageon denez, 2012an sekulako murrizketak etorri ziren, 800 pertsona edo, gero etzen hainbesterako, gero kontratu asko zatikatuz zituzten, eta bar. Eta orduan, jendea gelditu zen, eren batekin, jardunaldi herriarekin, eta horrela, ez? Baina jende pilo bat bota zuten. Orduan, ratioak handitu zituzten, eta baita ere irakastur orduak, irakaskuntza zuzeneko orduak zabaldu zituzten. Zer gertatzen zen, garai hartan, interinitatea behin-behinekotasuna zen 130 etzela iristen, eta gaur egun gaude 150ean, hortik gora. Orduan, claro, krisiaren zantzuak, denok entzun ditugu, ikusten ditugu, ez? Horregatik da oso importantea, batzuk esaten dutenean de pata negra edo ez dakizernik oposizioa osoa egin nuen eta funtzionario osoa naiz, funtzionario osoentzat eta denentzat oso kaltegarria da behin-behinekotasun tasa hau izatea, alde batetik, jende pilo bat urtero eskoletatik sekulako aldaketak egoten direlako, hori alde batetik, eta gero bestetik jendea botatzea askoz ere erresagoa dela. Funtzionario bat botatzeko bereak eta bi behar dira. Baina interino bat, bukatu da kontratua, ez dute bakantea lortu, eta hor gelditzen da asuntoa. Horregatik oso importantea da, denok borrokatzea, langile guztion finkotasuna edo funtzionarizazioa, eta deitu nahi duzuen bezala, lortzeko. Eta horregatik ibili gara, behin eta berriz, baina, interes handiak daude, zoritxarrez sindikatu batzuk oso lotuta daude ikastaroekin, prestakuntzarekin, oposizioak berez dira negozio iturri bat, ez? Eta, olako gauzak ditugu, edo sindikatu batzuk negoziatu dute adibidez RP dekretua gobernuarekin, komisionesek, UGTek eta CESIFek. Interes politiko jakin batzuk daude, eta gu, gelditu gara, egia da elarekin batera eta esekarekin repetito grillo, beti esaten, beti pam, beti pum. Eta segituko dugu, gure jarrerakin. Hau izan da azalpen tekniko bat, baina, gu ez gaude batere ados prozesuan ekin. Ez pailan postoekin, ez besteekin, eta ez denari. Hori txura hona bazuen, zeren bada, sarbide bikoitza, esperientzarik ez honarentzako azterketa, esperientzia honarendako finkotzeko errestasunak, karo. Espezialitateen erdian edo gehiagotan ateratzen da plazka bat edo di. Erdia baino gehiagotan, orduan horrekin, estaria. Gertatzen aldena berena da, zure espezialitate ez ateratzea. Oposizio horretan. Gero badira, esperantzarako, baina nik uste dut importantea dela horren inguruan mugitzea sikiera, irakasle gelan edo besteekin gauza komentatzea, ateratzea, zen ikuste dut honekin ere mugimendu gehiago izanen direla. Auzi prejudizialak daude berriz ere Europan, ze lehenbiziko epaia, hau dena gertatu da, Europar Batasuneko auzitegi nagusiak epai bat eman zuelako, eta esan zion, Estatu Espainiarrari oso egiten ari zela, behin-behineko langileekin, administrazio publikoetan, bai? Eta hori dena, etorri da legea, estatu mailako legea, etorri da errege dekretua, eta etorri da gero Nafarroako araudia. Nafarroako araudia eta Murtziakoa, eta bar. Baina, gerta daiteke Italian 2014an gertatu zen bezala, lehendabizi etorri zen epai bat, Italiako estatuak, Italiako gainera kasunetan zen bakarrik hezkuntzan, ministerioak egin zuen mugimendu txiki bat, baina gero etorri zen beste epai bat edo etortze hartzegoenean, oposizio benetan masiboak gehien bat baloratzen zen esperientzia eta interinuen 90% edo sartu zen. Egoera ezberdina da, hau ez da Italia, hau da, Estatu Espainiarrean gaude, eta
Eta ikusiko dugu, ez? Eta egoera, pues igual, aurrera begirako egoera ekonomikoa edo politikoa, pues baita ere aldatu da, ez? Baina, bueno, nik uste dut borrokatzen segitu behar dugula, bai? Eta hau da dena. Ez dakit besterik dagoen, edo etxean zaudeten baten batek eskua altxatu nahi bali badu, pues bidea emanen diogu. Bai, eta bestela, bueno, mila esker. Eta, bueno, bestelako galderak egin nahi balin badituzue, eta, pues... Bai, e-mailez edo dena delakoa, pues... Edo telefonoz deitu nahi balin baduzue, Hori da. hemen egonen gara, bale? Edo etorri nahi balin baduzue. Oso ongi.